mailako ikasleak gara. Gaur Errege Maguen antzerkia egingo dugu. Espero dugu gustatzea. Ni Jon naiz eta antzerki honetan Osaba eta Gaspar izango naiz. Kaixo, ni Sofia naiz eta antzerki honetan Lucia izango naiz. Kaixo, ni Nere naiz eta antzerki honetan Claudia izango naiz. Kaixo, ni Javier naiz eta antzerki honetan Aitona eta Meltxor Errege Magua izango naiz. Ze ondo, gaur familiarekin afalduko dugu eta gainera gauean Errege Maguak etorriko dira. Bai, ze ondo, zer ekarriko digute? Ez dakit, baina orain afaltzera joango gara. Bai. Oazen. Tok, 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 tok. Kaixo, zer modu zaudete? Ondo, guazen afaltzera. Bai, goazen. Ze goxia, baina egun barnera bestela Errege Maguak ez dira etorriko. Bai, guazen. Agur, agur. Nahi gaur. Guazen notara, bestela Errege Maguak ez dira etorriko. Bai, guazen notara. Azken opariak bestea. Bai, ederki. Beraiek esnatu baino ere. A ber, zekarri neguten, guazen! Beginazte ekarri dira. Beginazte dira. Guazen pixkat jolastea. Eta antzerki hau bukatu da.